Taberna bakar batean lan egitearekin ez omendu nahiko eta bi taberna eramaten ditu. Arantxa Ziaurriz arkitektoa da. Erainkuntzak diseinatzeko ikasi zuen, baina ostalaritzan lan egiteko aukera sortu zitzaion eta aprobetxatu egin zuen. Orain gustu asko dabil pintxuak montatzen, urdaiazpikoa mozten eta mailak zerbitzatzen. Orburuak prestatuko ditugu elkarrekin, baina sanburinak labean eta orburu txipsak ere. Gainera, Bastan tabernan ia 50 pintxo mota desberdin egiten dituzte egunero. Eta ospetsuenetako bat orburua da. Orburua urdaiazpiko eta gaztarekin. Ez dakit 50 barazki mota hasiko ote dituen Jon Ander Zalduegik bakion. Agian gehiago hasiko ditu. Ohiko barazkiak, ez hain ohikoak, esotikoak, denetarik dauka. Gaur bi ongarriri buruz hitz egingo digu. Kurkuma eta jengibrea. Bilboko Singular Bar tabernan ere pintxo eta razioak ematen dituzte. Gaur bere bokadurik arrakastatsuena prestatuko digu lidek, catch sandwicha. Orburuak eta sanburinak. Bai! Kaixo lagunok, eguerdion, hemen gaude, Arantxa eta Bilok, ongi etorri, zer moduz? Bueno, hementxe. ¿Cómo? Nola que bueno, nola que bueno. Bueno, gustora. Gustora? Bai. Bueno, earki pasatuko dugu. Arantxak hementxe alde sarrian Donosti bi taberna dauzka, ezta? Bai. A ber, Bastan eta... Kasalkalde. Eta behai buruz itzingo dugu, nola ez Arantxai buruz, eta bitartian ingoitugu orburu batzuk, eta baita ere sanburina batzuk labian. Errezeta eta saio bikaina. Bueno, lagunak, eta Arantxa, garatuko izut errezeta momentu batian, bale? Bueno, hemen txedakau orburuak, eta orburu garbituko ditugu, ontzi baten ura limoitxorrota botako jo, eta baita ere perezil pixkat, egosten jarri milenu, ez oksidatzeko esatean bezala, bezala beltza jartzen dira, eta txukun mantenduko ditugu. Gero, behin egozita daudenian, ingo deu, baratzuriakin, urdaiazpiko irinakin, belute antzeko bat, pixkat ardotxuri bota, eta gero botako dio, orburuekin erabilitako ura egozitakoa, horrekin ingo deu ligatu, eta orburuak bertan sartuko ditugu, bale? Hori hasteko, plater principala izangoa. Eta hemen dazkau, sanburinak. Eta sanburinak ingo ditugu, hemen digan lebait, baratzuri ale bat hartuko deu, hemen da gau tipulina, gorrituko deu ondo, piper txorizero pulpa botako dio, txorizero pulpan gainea botako deu gero, ardotxurila, ogi mamila, bueno, ogi sopakoa kasu hontan pixkat, loditasuna emango diola, eta iten deu nasketa horrekin, jarriko deu sanburinan gainean, eta labian bukatuko ditugu, bale? Eta gero, baita ere ingo deu, kurruskari bezala, urburu hauek ondo garbitu, goiti bera tiretan moztu, irinetan pasa, eta prejitu. Ados? Ados. Zemuzko itxura. Lehenengoa badakite egiten, bigarrena ez. Bigarrena ez? Bueno, hemendik aurrea jagin gozu iten gaur ingo dugu elkarrekin, bale? Bueno, konta iguzu, Bastan taberna, bueno, ez dago Bastanen, dago alde sarrian, da Bastan taberna deitzen da, ingenun erreportaia bat, bertan kalabersinak ingen dituen beteta, ez da? Bai, orain dela, ez da izoritzen zenbaten boraia, baina, bueno, bai, orain dela gutxi. Orain dela esain beste, bale. Bueno, martxan jarriko geha, taldi berian kontatuko iguzu, bai, Kasalkalde eta bai Bastanen bitako desberdintasunak, eta noiz hasi dian, eta hoi guztia, bale? Nik orburuekin jarriko naiz garbitzen, eta zuk aldia zu lagundu, beitu, batzu ja zuritu bihar deu, haunentako berkoitugu lau bat ale, eta bestientzako bat, 5 ale zuritzen baizkiazu, bikain, bale? Ongi da, bai. Bueno, konta iguzu, noiztikan zaude ostolaritzan munduan sartu, bakit arkitekta zehala zu berez? Ni arkitekta naiz, bai. Baina, bueno, pues, azkenean ere osagoa Kasalkalde eramaten zuen 1981 aurrera. Bai. Eta, bueno, batean hiltzen. Hiltzen guk, ere bai, krisia hasi ginen
nabarmentzen, eta bueno, pues esan nuen, venga, ez du gutxi behar kasalkalde eta aurrera. Eta orduan zuk hartu zenuten behaien lekukoa eta martxan hasi zinaten. Orduan lehen da bizik kasalkalde izan zen, ez da? Lehenengoa, bai. Noiztik handago kasalkalde irikita? 1912tik. 1912tik. Bai. Ama. Hope, oain badijoa denbora ja, ez da? Martxan. Pues bai, familia alkaldea bizena du, horregatik kasalkalde izena. Eta zure osaba ezaguna zan, ez da? Oso ezaguna. Oso ezaguna. Nik uste zure aita zautzen duela gainera. Bai. Kontatu jendia izein dan eta bere ibilbidea, zapea oso sukaldari presiatu zan da mundu guztian bueltak abilitakua, eta ez da? Bai, gazte gantzen hemendi, baina, bueno, bera hasi zen Luis Irizarrekin. Bai. Oso, bueno, Luis Irizarren dako uste zuen oso sukaldari ona izango zela, eta kanpora bidealizion. Vale, beak bialduzun orduan kanpoa. Kanpora lehen daizen ikuste Madrilera. Vale. Niko niken ez nintzen jaio, osea, da familiako historiak kontatzen dituzena. Vale. Eta gero ja, ikuste salto hondiena Londresen egin zuena. Sartu zen Hilton hotelera. Vale. Eta han, bueno, hasi zen beititik eta segidan nintzen sukaldeko nagusia, bueno, jefe de cocinas. Vale, bai txefa, o bertako nagusia? Bai, txefa, bai, han, txef, esaten zuten. Vale. Bai, hor egon zen, ez dakit, 7 edo 8 edo 9 urte. Vale. Eta hortik ja, Hilton bera eraman zuen Estambulera. Osa, Hiltonekoek behaiek eraman zuten. Bai. Han ere bai egon zen beste bat urte, ez dakitzen bat urte txef. Eta jendia jakiteko zenetaz egian itziten, nola izena zuen osabak, zeintzan osabak? Joseba Ireizoz, hori da. Bai, Joseba Ireizoz, bai. Vale. Eta gero ere bai egon zen Amanen, Jordanian. Jordanian ere bai, Bai, han ere bai. Gu pentsatzen dugu guengoa moitute gehala, baina lehen hori moitxe zian, Bai. Nere guraso gaten ziren, urtero, naski, pues, bisita bat itera, bueno, ez, urtero ez. Destino bakoitzara naski gantzen. Bueno, nire aitetxi eta matxi egon ziren Amanen. Vale. Han gantziren, eta, bueno, sartu ziren bazkari batera Husein erreakin iskina batean sartu zuen osaba, naski. Bai, hori da, aitetxi eta matxiren anekdotak, ez? Egon gara hor bazkaltzen erregeakin, bai. Vale. Eta gero, nola izan zen, nola etorri zen honea, eta nola hasi zen ja kasa alkalde irikitzen, nola sortu zuen hori? Pues Luis Irizarrekin berriz, bera enteratu zen, utzi barzutela familia alkalde, Manolo alkalde, ja jubilatu behar zela. Bai. Eta, bueno, pues, deitu zion nire osabari. Bera hain zuen, orduan, nik uste zela taberna bezala, bueno, oso taberna, gero bera hain zuen atzean jatetxe, ez dakit, jatetxe Beak ikutu berezia eleganteago jarri zuen alde bat, eta gero beste aldea baizela kasalkalde betikoa bokatana, taberna hoi hain famatua, ez? Hoi bai segitu zuela. Bueno, hemen txegarriko dut, ura eta gatza, bale? Gio ja horburuk egosten jartzeko. Bueno, eta noiz izan zen zuen momentua ja zuek hartu zen utena. Bueno, esan dezu osabeltzalako, eta ja zuek sartu berri izan zinaten buru belarri? Bai. Vale. Zenekin sartu zinan, bakarrikan edo... Ez, eta nire lengusuakin, osabaren semea, ekikin, biak sartu ginen. Eta, bueno, ja, segidan ikusi honen, hau, ez dela bat ere erreixa, ordu haunitz, aldaketa guk ere bai, genuen lana elizondon, oiniken, eta orduan, anaiak ere bai torri ziren, eta... Bueno, denen artean, eta ia esperientzia gabe, o bazen eukaten ja esperientzien bat osteleritzan, edo hortxe hasi izan zuen historia? Nik ez nuen esperientzia. Ni 3-4 egun egonitzen berakin sukaldean laguntzen behar zuelako laguntza bat, eta nire anaiak bai egon zirela oso gazteak bokatakin, lana beti, bueno, udetan, betikoa ez. Eta eki bai egon zela kasalkalden lehenago, pues, sukaldean erakutsi zion egon zen denbora bat, gero ostatuan ere bai, eta bueno, hortik nik nola eraman enpresa doi bai banekien, eki ez, eta bera bai gutxi gora bera, pues tanden bikaina intzen duten. Engenuen tanden hor, bueno, atrakas eta barrankaz, ez? Baina hasi ginen. Eta nola izan zian hasiera horiek, esaten zuen, pikutara bialduko dudana, edo jarraituko deu, edo nola izan zen? Ez, pikutara ez, keba. Baina, bueno, dena desberdina zen, jendeakin ere bai, ni beste mundutik tortzen izen, orduan
oso jende desberdina zen, gure lankideak, eta hoi. Baina niri gustatzen zait. Eta gaur egun ematen desunetikan, oen dela 40 urte zuek hartu zenutenetikan, zuek noiz hartu zenuten zehazki? Guk? Zuek, bai. Gazteak? Bai. Orain dela 11 urte. 11 urte, bale. Oen dela 11 urtetik onea, aldaketa asko izan dira, edo nola moldatu dezu egunekotasun? Bai, aldatu dugu, ja, ikasi dugu. Nabaritzen da. Numere, ez badugu ikasi... Baina ez dakit, igual osaban ikutuak mantenten dituzu, baina zuen ikutu eman diozue, edo gauza batzuk ezin di aldatu, edo... Aldatzen da, baina nik uste gaiena aldatzen duena bezeroa da. Bezeroa eskatzen dituzte gauzak, eta guk hortik egiten dugu eraman eskatzen dutena. Beraiek egiten dituzte. Egiten dezu egia esan, batzutan gauzatu nahi diaien, baina azkenian bezerok behaiek agintzen due, eta norabidea behaiek eramateigu, ez da? Bai, nik uste bai, hola dela. Bueno, hementxe, baratu dira. Oso ondo, behitu, hau listo, hau eseko men organikoa bota, eta hoi bihar ditut, nola? Pikatuta behar ditana. Bai batentzako eta bai beste, ez pikatuta. Pikatuta, bale. Txiki inda, bale? Bale, ongi da. Nola egiten dezuzu txiki? Alduten bezala. Alduten bezala, truko bat emango izut. Truko bat, bitu, nik egiten detena da, labana ondila hartu, eta aurrena pixka garbituko, eta hemen hor buruen pixka zikina dakalako, baino, betu, egiten detena da, erditik amostu, zertako, golpe maten denean egan esateatzeko. Orduan, geho, buelta mateiot, horrela jartzen dut, eta hau jartzen dira. Eta hola egiten dut, eta ja zanpatuta uste ditut. Eta behin, danak zanpatuta dazkasunean, gero ja pixka pikatu eta listo. Vale, ongi da. Hori den dut, baina alde zuin, nahi desun bezala, Bueno, ni inbar dut orain zuk esaten duzen. Bezala? Hori da, zanpatu ondo, eta gero ja, labana pasa. Vale, oso ondo, hau listo martxan jarri gea, eta nik ebai gero behar dut baratzu dira, baina hori bai, ingotena da, urdai azpikoa txikitu du. Eta gero ingo duen, belutia. Belutia da, saltxatxo bat, iten dana, koipe bat, irina, eta gero zehozerekin ligatu. Hementxe jarriko geha horrekin. Eta bueno, guantxe jungo geha, bitartian, erreportai bat ikustea, ekorlegira, hau da obakion, eta ikusiko deu kurkuma eta jengibrea. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, ongi etorri Bakiora berriz. Neu Jon Andernaz eta ekorlegitik erakutsiko dizkizuet bai kurkuma eta jengibrea. Hemen daukazue, bai kurkuma eta jengibre landareak biak zenide berakoak dira. Ni hauek Tailandiatik ekarritako sustrai batzuetatik atera ditut. Kurkuma eta jengibrea naiz eta zenide berakoak izatea, hostoak eta landarea oso ezberdina dira. Hau, kurkuma da. Ni lorontzitean dauzkat, ze orain ugalketa prozesu baten dauz. Kurkuma eta jengibretik sustraiak erabiltzen dira. Hostoak ni dakidanez ez dira erabiltzen. Orain, negua etortzen denean, hostoak ustelduko dira eta guk sustraiak aterako ditugu. Kurkuma eta jengibreari lurra oso soltua edo areatsua gustatzen zaie, eta apurbet zikua. Orain aterako ditugu sustraiak zuek ikusteko. Sustrai hauek gero zuritu ondoren eta garbitu, erabilgarriak dauz. Kurkuma osasun aldetik oso ona da, kolesterola jeisteko, bai artrosi minerako eta minbizirako. Ezaugarriei dagokienez, kurkuma oso aberatsa da vitamina E eta C. Eta oso aberatsa da ere magnesion, potasion eta burdinan. Zapore aldetik, apurre pikantea da, eta ere oso gozoa eta garratza burbet. Sukaldatzeko batezbe erabiltzen da osagarri moduan, raiatuta, platerren gainetikan, edota zaporea emateko edozin sukalkiri. Orain hemen freskoan ikusten ari zarete, baina normalean aurkituko duzue lehorrean. Hemen ikusten duzuenez, atera berriak dauz, eta egiten duguna da garbitu, eta gero merkaturatzeko horrela lehorrean saltzen dira. Sustrai hauek gero eta ezagunagoak dira, eta jendea asko eskatzen ditu. Hemen dekozue jengibrea, jengibre landarea, ere lorontzitan dauzkat, ugalketa prozesu baten gero gure hortuan jartzeko. Jakin dezazuen jengibrea duela 2000 urtetik ona erabiltzen dela. Osasun aldetik oso ona da estarriko minerako, ere tripako minerako, edota hileroko minerako ere, eta dakigunez afrodisiakoa ere.
Orain kurkuma bere lorontzitik aterako dugu eta ikusiko duzue zelako sustraia den. Sustrai honek orain gazteak ikusten dituzu, baina gero hasiko dira pila. Eta luzatzen da lorontzi osoa bete arte. Eta gero egiten duguna da moztu eta garbitu. Eta lehorrean horrela gelditzen dira. Jengibrea nola oso zapore indartsua daukan, espezia moduan erabiltzen da platerretan. Bai horrela gainetekan boteta edo moztuta zaporea emateko. Bueno, Joseba, hemen daukazu bakion hazitako kurkuma eta jengibrea. Ea nola erabiltzen duzun zure platerretan. Hemen itxaroten zaitugu beste batera arte. Agur! Hau, Paionander, eharra, hemen olako produktuki martxan jartzen da, eharra historia, Hemen du jengibre eta kurriak eta dana kanpotik etartzen diala, baina gaur egun olako gauzak hemen itea. Oso ondo, oso txukun, eta mila esker. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen uraia irekiteko prest dakat, eta ingo ditutena da urburuk bertara bota egostea, bale? Gero zatituko ditugu erditikan olau pusketetan, eta ja sartuko ditugu saltxatxuan, bale? Zeharra da sasoiko produktu gala urburu gorrak eharrak etortzen dianian, Bai, hoi napartarra dire, bakizu, Napartarrak, epa, oso ondo, egia esan, bastan taberna. Zergatikan jarri zen dioten bastan izena? Pues gu oso originala garelako, bastan garra gara, eta bastan izena jarri dugu. Bada espada, no? Bai. Oso ondo. Eta... Elizondokoak gara. Elizondokoa zeate zehazki. Bale. Eta zeatik etzen dioten elizondo jarri? Pues bastan 15 herri ditu eta orduan segurazki asertuko ziren beste herria gurekin. Orduan jartzen dugu bailara osoako izena eta ora listo, hobeago. Eta Kasa Alkalde esan dezu nola sortu zan eta nola hasi zinaten. Bastan tabernan nola sartu zinaten bertan? Zergat nola izan zan, nola behin tabernatukitan beste batean? Pues segidan gainera, ikusi genuen lana bazela, gustatzen zaigula olako lana, orduan esan genuen, bueno, ja, tortzen bagara Elizondotik Donostiraino, pues... Beste bat behar dugu. Batean manon bi eman. Horren gaude, sobera familia, behar dugu bertze bat. Ados. Orduan, ginen nintzen bilatzen, eta hor agertu zen lehenago portaletaz hartzeko, eta... Vale, eta adibidez, zer desberdintasuna topatuko ditugu Bastan eta Alkalde tabernan? Bueno, Kasa Alkalde beti izan du Urdaiazpikoko tradizioa. Txintxilika eta bestia eta erraikutua, bai. Hama dire historioak, gainera txoko batean jarri ditugu, pixkat bere historia, ez? Familiakin ere bai mantzidaten informazioa, eta hor jarri ditugu rekorridoa pixket, ez? Gutxi gora bera. Eta, 3.000 bokata saltzen zituzten egunero. Egunero? Egun batean. Naski izan da, pues igual... Haundiena edo... Egun potentenetako bat, edo laga, bale. Baina, eske lehenago bakarrik hoi saltzen zen. Bokatak eta, bazen bonito zeboia izena, Burgoseko gazta ere bai bazen, pues Hildak, baina berez, Urdaiazpikoa bokatak, hoi zen. Vale, eta adibidez, zein da... Eta orain ez daula. Zein da berezitasuna etxekua guaintxe? Nik uste segitzen duela Iberikoko ataloi, segituko du, eske bertenaz ez da Kasa Alkalde. Vale, esentzia mantendu biharra, ez da? Hombre, doike, gainera da, Urdaiazpikoa espaleta hoi, Urdaiazpikoa, bellota, eta gu gaten gara arat. Hautatzea eta aukeratzea danak, eta kentu reservak, hoi beti, bertzenaz, pastutza egu, ikasi dugu reservak egin behar direla, gelditu ginen Urdaiazpiko gabe. Reservak egiten dituzue, eta zuen mantenduan, zuen bidali, baina nik ja lotek hartuta dazkal, ez da? Bai. Eta bastan badu berezitasuna, guk bastaren Elizondon badugu baratzea, eta, gustatzen zaizkigu lantzea barazkiak. Bastanen igual badugu hoi... Zuen baratzeko barazkikin iten dituzu errezeta asko orduan, Bai. Udan gehiago, orain neguan gure aldean ez daude barazkia honitz, baina udan bai. Eta zenba pintxo, nire zautzen dut bastantan, zenba pintxo mota dakazue bertan? Orain gutxiago, orain 52 edola, baino... Eskerrak, gutxiago, 52 eskerrak. Vitrinak mina egin dagu, mina, ez dugu lekurik gehiago jartzeko. Zenbat euki izan dituzu Lenoba? 56, naski. 56, Eta zaila izango zan beste amalago ekentzia, zei kenduko dut, nola kenduko dut? Bai, ez den erresa, ez. Ez da erresa. Bai, lehenago igual, haumatuta maien dituen 4. Orain, baditugu 2.
Lehenago bagenuen, pues, betikoa, salmona, arraina badugu, gero bagenuen bakaioa, eta sardina ere bai, lehenago. Orain bi. Oain bi, eta, bueno, gehien mantenduko zenuten, gehien saltzen Bueno, igual gero dugu rotatu, igual orain baditugu arraina eta salmona, pues igual aldatzen dugu, eta ez dakit. Ez da erresa, Ez da erresa kentzea. Ez, kentzea oso zaila, jartzia erretxa izatea, baina behin kenduta ziken duko iguan, eta gainak guke gertatzen, gozo gintzen. Ez que jartzen aztezea, baina gauza kendu inbiardia, bestela gero ezin dia, inbeste gauzain. Baina, nik behiratzen ditut argazkiak, eta aldatu da pileka, beti izan ditugu pintxo berria, ez dugu estatiko barra bat, Claro, beti aldaketak, eta segun sasoilan gaudenian, edo zer, bale. Eta zein da arrakastatxuen adibidez bastan tabernan? Pues bat, orgurokin egiten dugu. Ahuntz gaztakin, eta urrai azpiko arai badu, albartzen ditugu, eta, zakit, mileka pilota saldu ditugu. Bai, Mileka. Vale. Bai, egunero egiten ditugu prestatu, eta bai, oso arrakasta handia du. Baina egongoa pintxo batera baiola berezila eta esatezuna jendia horren mila juteana. Igual hamburguesakoa. Hamburguesakoa? Igual bai. Bai, badaki gaina zuk egiten dezuela hamburguesa, eta zue dana oso artisago egiten dezuela, ez da? Bueno, bastanen egiten dugu bollitoak, esne bollito horiek egiten ditugu etxean ere bai. Vale. Bai, sukaldaria oso langilea dugu. Eta hoi ere bai egiten du. Zer remedio. Egia esan, ezkeka, baina kainerok izaten dira, alde zarreko tabernak eta... Bueno, orain hasi gara berriz, martxatzen. Zorionez. Egia esan oso urte txarra pasadu aldezar guztiak, ez da? Urte terdi. Earki goratzen zehazu. Bai. Espena ematezune, Nik bai gaina ibiltzen itzala, bueno, inguru ontatikan eta pasatze zinean eta dane itxilika, inorrez ez tabernetan. Claro, aldezarran berreun taberna izaten badire, ez dago bezerorik, etxeko bezeroak ez dute dena... Claro. Eta atzerritarrentzako prestatuta eta darentzako prestatuta. Atzerritarrak edo napartarrak, edo hemengoak, ez que, claro, hemen ez ziren dutzen ez ternanikoa hemen entortzen altzen, imposible. Bueno, lagutzen dazut? A ber, bai, lagundu jazu, mesedez. Hemen, nik jain detena da, belute saltxa hori, behitu prestatu dut, ikusi zuen bezala, erraz, baratzuria, aurdai azpikua, irina motade, sukaldatu, ardo txurila, eta bukatzeko, hemen, botaiet, urburuen saltza. Urburen ura. Eta guen hemen jarriko deuna da, gure zanburinak gainean jartzeko esan deun nasketa egiten jungo naiz, eta zu bitartian aldia zu bitu, urburu hauek garbitu, ondo garbi, ikusi zu nola garbitu, no? Ipurdi alde moztu, muturra moztu, bai, hori da. Eta gero ingo ditugu, behin garbila dakasunen esango izun nola ingo deun, bale? Filatxo batzuk ingo ditugu eta irinetan lago ditugu. Hola, nahizu moztea, oneraino edo? Ipurdi aldea aldezun neurrin. Oso ondo. Labanatxo bat hartuko tipulinen moztutzeko, eta hemen txekungo nahi ziten, esan dizuten bezala, zanburinen saltxatxua. Ingo deula, baratzuria gota, hemen txejarriko dut, baratzuria eta tipulina bantxe xetukoet, eta aldi berian. Bueno, zuek esaten dezuet tabernak dira, baina jateare bai juten da jendia, bertara, ez da? Entzen dutola? Bai, eta kendu bildurri gabe, hori nahiko fibratxuak izaten dira, eta kendu bihotzen jo iritsi gaurte ia, bale? Bale. Zuenak tabernak dira, baina jatetxe ere bai ia, ez da? Bai. Badu aukera bazkaltzeko karta batekin. Karta batekin, eta kartan ze gauza topatuko ditugu bertan? Pues izango dugu aigaren egiten hau, orguruak, menestrak, ensaladak, badugu karrillerak, karrillerak isatuta. Bueno, kaioak, ez dakit euskeraz nola esaten den. Trepakik. Hoxe. Txuletona doik, Txuleta ere bai. Ez dugu sobera arrainak, ez ditugu. Ez dugu lago saltzen sobera, orduan... Bastanetik anzatoztelako. Arraiak gomozen enkarko zen ditunen bai, Ez alda gala. Bakaioa eta bai bai. Amuarraia ez alde zuen maten, amuarraia. Amuarraia bai. Bai? Lehenago, ni zerbait ere hartzen nuen lehenago, Bai, hartu ba, baina jatetxen amuarraiak emate alde zuen. Zuen tabernan. Ez ematen ez. Ez bakarri txipironak. Txipiroiak bai, tope. Bai. Zera, arrakazta asko daka txipiroiak? Bai. Nola prestatzen duzue? 2 motara, tintan eta plantxan. Eta zen edak arrakazta gehiago?
Plantxa, orain plantxa. Bai, Lehenago ez, plantxa. baina orain bai. Bai, ez da. Guain emateu saltza dakandanak, loditu eta igorituela, eta ez da hain osasuntxu emateutana, Kanpotarrek ikusten duten beltza... Atzeiten dio, Bai, beldurra. Beldurra, Ez dute ikusten zer dagon, eta badute beldurra. Bikain. Bueno, ur pixka bota jo, gehiagi loditu baino lehen. Eta gero, pues bueno, pues badire, pues razioa, pues hoy, pues kalamarrak, piparrak, bueno, gauza horiek. Eta jendia normalien eseritzea eta lehenengo platera bila, asko kere bai kalamarrak eta razioak eta jaten daola bazkaltzen du bai. Bai. Udan, igual pintxo gehiago jaten dire. Jendea gustatzen zaio mugitzea, pues ostatu batetik bertzera, eta bueno. Eta neguan, igual, pues denboragatik, edo... Giruagatik, eseri, eta goxotasunean pixka, orduan jatetxea gehiago lan egiten du. Bai. Zuge otezea sukaldian, eotezean gehiago antolatzen. Barrako diseinua, pintxoko ordena, koloreak, produktuak, diseinu hoi niri gustatzen zaite egitea. Izango zea... Eta gainera, hola gustatzen zait, eta ez da gustatzen mugitzea bere leku. Bai, badu nire efekto profesionala hor agertzen da. Vale, agertu inbiar du nun baiten. Orduan, hori da defekto, baina defekto ona. Baina, bai, nabaretzen da, azkenean esku hoi edo bizio hoi. Eta ze gustatzen zaizu orduan danak hileran ondo jarrita junbiar dute. Eta koloreak ere bai, Eta kolore bat, pizkan bixigarri jaman, ez da? Azkenean, hoi esaten den bezala ez, jendea begiakin jaten du, ez? Noski, du diga, eta gaina, hainbeste taberna egon da bertan, ez da, kanpotik anjunta, barra txukun bat ikustezunean, benga barroa, ez da? Eta gero, pues, ere bai iluminazioa, gauza horiek, pues, kontutan hartzen dut, gero, pues, dena konjunto bat dena alden bezala, pues, bueno, hoi, nik errantzia ematen diot. Eta nola antolatzen dezue jai egunak eta hola, izten dezue egunen bat hastian? Bastanen ez. Bastan ez tezu izten? Ez. Eta kasalkalde bai? Bai. Bai, Egunean behin. Hastian behin, pentsatzen dut. Hastian behin, markatu. Egunean behin ondo. Ez. Vale, bueno, hemen ikusi zuen, baratzurina eta tipulina botaet, oain piper txorixeruan pulpa botaete bai, jaunek eranduko sustantzia hartuko hu. Oain ingo deu, berezitasuna, irinakin loritu beharrian, ogilakin lorituko deula. Vale? Eta hemen ingo dugu horrelaxe, ogila hartuko deu. Busketa bat nik uste nahiko izango ala, hau pixka jetxingoet, bestela gehiagit tostatuko zait. Eta hemen ja horrela behitu ja, piperra guztetzen zei pixkat erretzia. Ez erretzia, ez amargo hori ateatzia ez, baina bai pixkat tostatzia. Eta tostatu ostian, ardo txuria botako jo. Jarriko dugu mentxe pixka lasaitzen, lanian. Eta orain botako jot, ogila ondo xetuta. Bueno, sopako, ze gauza hona dan sopako, sukaldeako, Buah! Zaporek, testurak, kolore, dana aldatzik gunek, dana, eta dana honeako, gaina, Bueno, horrela ze, ondo txikituta, eta guain, ingoetena da barroa sartu, eta gaina pintxuak inegean ez gaur hemen gora eta bera, Bilbaino jungo gea, antxe dago singular bar, Eundoko taberna, eta gaur indigu bai, Eundoko sandwicha. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, lidenaz, singular barretik. Hau da, Lertxundik alea, eta nahi badozu, nirekin sartu eta erakutsiko dizut zer egiten dugun hor barruan. Singular taberna 2005an zabaldu gendun, Sabino eta neuk biok Eroskalean. Jaiorria izan zen Ardauana, Ardau internazionalak. Gauden lekuan, hau 2015an ireki genduen eta ja aldatu genuen garagardoetara. Eta orain, gure berezitasuna garagardo artisauak dira. Orain, kaineroan daukagu 8. Eta gero latan edo botiletan badaukagu beste 200 edo marka desberdinak. Janariari dagokionez daukaguna dira razinoak eta gero surtido txiki bat pintxoena. Daukagu Claudio sukaldaria dela italiarra, da nazioarteko janaria eskaintzen dugu jendeari. Alegitzen gara bertoko produktuak erabiltzen, naiz eta pastramia eta horrelako gauza kanpotik ekarri behar ditugu. Eta gure pintxoetatik famatuena catch sandwicha da. Etorri nirekin eta erakutsiko dizuet.
Catch Delia dago Nueva Yorken, eta restaurante oso famatua izan zen, eta orain da. 1888an fundatu zuten, eta rumanoak ziren. Catch sandwicha egiteko osagaiak dira ogia, pastramia, gero mayonesa, Dijon mostaza eta pepinillo osoa. Eta orain gure sandwicha egiteko pastramia ebaki behar dugu. Pastramia txalokelarekin egiten da, lehengo egiten zuten ziketu, urdai azpikoa bezala, gero kearekin sekatzen zuten, eta azkenean egozten da, espeziekin. Da orduan geratzen da, olako modukoa. Eurek egiten zute pastramia, ezen deitzen pastrami, deitzen zen Rumaniako izen bat. Baina, betidanik marketing dator atzetik, eta esan zuten salami hobeto saltzen da, epiniko txagu pastrami zena. Da handi dator pastrami zena. Hau Italiatik ekartzen dugu. Badaukagu gure pastramia ebakita, orduan orain tximortuko dugu ogia. Orain gure catch sandwicha hasiko gara prestatzen, da hasiko gara mayonesarekin, botako dugu mayonesa. Mostaza ipiniko dugu, Dijoneko mostaza. Segituko dugu pepinilloarekin. Pepinilloa izan behar da gozoa. Ze bestela besteak kentzen du zapore asko. Da orain hasiko gara ja pastramiarekin. Eta ja sarratuko dugu. Horrela. Badakizue Bilbokoak oso Bilboka garela, sandwich hau bebai. Sandwich hau Nueva Yorken jaio zen, baina benetazkoa, Bilbokoa da. Bueno, Joseba, gure catch sandwicha nahi baduzu dastatu, badakizu nora etorri behar duzu. Singular tabernara, Bilbon, zain egongo gara. Agur! Agur! Aupa Claudio eta aupa Lide, ze txukuna sandwichoi, Aia, eundoko itxura, oso ona, ea eroitzegean egunen batian hortikan, eta jateko aukera dakaun. Bueno, lagunak, gu gurian jarraituko deu, eta hemen txendakaun saltzatxua, behitu, Ja, listo dakau, ingo deuna da hemen, bertara gota, boltxo onta, aberda Navarro eroitze zaigun, vale, jope, pizkatu izaila ez da, nia, eta nia, oso ondo, barroa, hemen txedakat, birringailua, eta, behitu, hemen gauzatxo badakau, Hemen txendinez pizka despistatu naiz, eta bueno, gaur horburua gero patatakin jango ditugu, zeatik hemen gure dana birrindu izkigu, baina behitu, hemen indetena guantxe eakotziko izut, Aurren hau birrinduko ez, segundu batean, Segundu batean birrinduko ez. Gehiagin gabe, hola eman, eta jazta. Ikutu pizkatola, gauzatxo batzu alin bazka, ez da ezer gertatzen, bale? Orduan, hemen ningo diazuna dago hain, tori, goiaratxo bat emango izut, eta inbiar desuna da, zanburina bakoitzan gainean goiadaka eharba bota, bale? Jarriko ditugu gehoia hemen, zuzenian. Nagazu, hemen jarri. Bai. Beitu, gatza tanto botako jo. Beitu, nik hartu eta botako jo, ja nagazu. Gatza tanto botako jo bakoitzai pixkat. Bale. Eta ingozuna da, hau holaxe jarri. Bat ikusten nagazu, erraz, Hola, goiadaka ehar bat. Holaxe hartu. Derra, bai. Eta horrela utzi. Bale? Ongi da, bai. Olen gainuntzekoakin, eta hemen esan dizutena, horburuekin gertatu zaiguna. Dana txikitu dut, ninen un bihotza pixkatu ustia. Eta bihotz hori, indeu, goitu ibera moztu, horrela zela gaitugu, eta hoi goitugu prejitu, eta kurruskari bezala geldituko dira, bale? Eta hemen zaigu gehiak gelditzen, baina bueno, inbertuko horburuak moztu, bertan sartu, goxatu, eta gero kurruskariak ere bai, prejitu. Gero, zanburinak labian, zeituan ingo dira, 3 minutuan, listo ongo dira. Vale. Osa, lasaiin, denbora bakauta. Eta hau esegre, ingoitu tatea, eta erdibitu. Bueno, Arantxa, eta bi nahiko ez bazian, bakit ja, eskuartian, 3. proiektu bat badakazuela, ez da? Pues, bueno, bai, hau orain txebertan martxan hasi da. Bueno, nik ez, nire anaia hundiena, azkenean, aldaketa bat nahi zuen egin, eta sagardotegi bat. Sagardotegi bat hartuko dezue? Bai, hartu du bera. Hartu du ja? Bai, gainera sagardotegia oso sagardotegia famatua eta pollita da, Irigoyen Herrero, Astigarragan dago. Vale. Eta, bueno, pues animatu da, eta aurrera, Bai, proiektu berri bat, oso pollitan nik uste dela.
eta gure laguntza beti, bueno, beti laguntzen gara. Vale, eta sagardotegi honei ikutu bereziak emango izkio, jarraituko betiko tradizioekin, edo nola moldatuko aldakizu? Bueno, sagardua ez du inberbera, Sagardua egiten du Herrero Iñaki, segituko egiten, eta gero nera naia hartuko du jatetxea, ireki behar du urte osoan zehar. Vale, oza, berezitasun hori, ez du bakarrikan sasoian irikiko txotx sasoian, baizik eta urte guztian. Bai, irikiko du txotxeko denborakin, baina gero urtean... Mantenduko. Bai, orduan, pues bueno, nik uste gauza gehiago sartuko dituela, bueno, ni zautzen dut nola denera naia, eta ongi ingo duela badakit. Eta geldikan ez da ibiliko orduan, ez da? Ez, ongi ingo du. Vale, eta beak baino beti... Eta ni gane naiz arat bazkaltzera. Ni gane naizela bazkaltzera. Bazkaltzea, goxatzea, han orduan lanian ez tezu nahi hasi. Ez, arat, ni sagardua eta txuletona eta arraina edo kusko duzu zer ez dakit. Hori egin berda, imaz demasi, no? Kontrol y calidad. Hoxe, eta kustuma dut fallo bat esango dut. Hau, behar duzu... Hobetu, honeatu, oreatu. Holako berri izaten dira, batzutan, barron gaudenian beti ez da berdina kanpo neotia o barru neotia, ez da? Azkenean eseita hona gauzatzuk ikusten ditu eta barrotikan beste batzuk ikusten dira, ez da? Hoxe, bai. Orduan hirugarrena martxan eta kasu honetan sagardotegia. Hoxe. Ona. Zuek etxeate. Horrein badu txotx. Txotxe harrengo zue, bale. Bueno, hemen botako jo, betu, pixka loditu zaigu, botako dio tolaxe zuku pixkat, horregatik lagada etemen da ez de botako, eta gero pixka gehiago berbau, botako jot pixka gehiago. Hemen emango jo guain pixkat temperatura, bai hor buruak egosita daude, eta saltxa inda dago, baina azkenengo ikutua emateko, bai zaporek eta danak barroa sartzeko, bale? Bai. Eta hemen txe... Olaxe edo nahizu gehiago? Olaxe, oso txukun indezu. Bikain. Pintxe harra zaude indazue bai, Mundiala. Ni sukaldari ez naiz, baina pintxo montatu pileka, Pilaka, ez da? Mileka. Zenbat pintxo montatutako izango zea? Zagit, baina ja bakarri ogia mozten, ja minakin. Bai, Bai. Zenbat ogi moztegia esan, ez parte zarreko, zenbat ogi moztu, zenbat gauzain, zenbat aurre atatzea, ez da? Bueno, eta ez pintxo mozten bakarrikan dago ja mozten, bakit urdai azpiko mozten arte harra da gazula, Bai, ikasi nuen. Eta, gustatzen zaizu urdai azpiko mozten gaina polita da urdai azpiko mozten gutxia. Eta gero ikustia zenbat hilara da gazun da jendia nola daun ondu, nola... Gero, pues gero nola jarri urdai azpikoa, platerra, diseinatu, nola, pues gauza horiek. Azkenean ez da bakarri moztea, nola txukuntzea, eta... Zaiatu altze urdai azpiko osua moztu gabe mozten, hola, Dana pusketa batian, Ez, hortara ez nahi zailikatzen. Gure txian anai asigor da urdai azpiko mozten artista, eta dakauni urdai azpikoa beha mozteu beti, eta ebento bat oso zedaunean, han xigor jutea bere erramintakin, ondo zorroztuta, eta artista da, artista. Bai, arte bada hori bai, Ondo txukundu, nundik hasi, aurrena alde batetik, obestetik, eta ondo aprobetxatu, zeatik, ez da berdina... Jo, olodi moztu edo finago moztu, eta gero kunditu inbiardu bai urdai azpikoak. Hombre, claro, bertzena. Ezta, aldaitu zu atea urdai azpiko batetik 20 plater o 50 plater. Esate bateako, ezta? Bai, hola da, bai. Hola da. Bueno, hemen txe, haure eta jendia normalen zeskatzeu. Zer da, fina, loditxua, nola gustatzen zaio jendia urdai azpikoa? Fina, ezta? Deseiti hau jan, ezta? Bai. Nik bakizuzek gustatzen zaiten urdai azpikoak gehiena. Beti, jendia fina eta zekitzen, baina gero, ez urretan gelditzeian pusketa horiek, eta dadito batzu bezala moztu gola. Amorratu da naiz. Bai, eta gogorra izaten badire, da, txikile bat bezala, bai. Txikile baino pulamentuakin, Nik ere bai aten ditut, hola. Holakoak, eta? Hoi etxendako. Hoi etxekuantzako, hoi da. Bueno, hemen, hau, ingoeten aia zua jetxi, bestela gehiagin lehortuka izaigu, eta lagoet bilan lasai. Eta jungo gea, hau ese prejitzen. Emnei, bai emango jotela egurra, zaitu gezurra mateu, baina egozi gabe dago, gordinikan dago, eta prejitu puntu batekin mundiala gelditzen dira. Ez da egozi behar, da zer, xamurra gelditzen dira, eta goxo-goxoak. Hori bai, behitu, jarrikoetena da papeltxo bat, ateatzen deunian papele ateatzeko. Eta adibili behar gea, horiek, puntxuan atea berritu gure bai, Zanburina puntxuan goxo dira, eta lehorrak ez ditugu nahi jai.
Eta hor beste goza, guantxi hor limoia ikusi etela, kontuatu nahi salda ez diotela limoi bota. Baina, bueno, ateatzeitu gunean gainetik botako Pixket, jo. vale. Eta balekoa. Hemen txekareko dut, horrela xe. Eta, a ber, hemen txe, manijoa. Hor buru hau prejitzea. Vale. Asko jatitu golare bai prejituta. Patata prejitua jan, ozeo, beti, zera, venga. Hartu lau hor buru, garbitu, prejitu. Eta oso goxua gelditzen nire, asko gustatzen eskitola prejituta. Hori bai, geho beti, ogitatik pasa, eta kendu koipia sobran da ona, Vale, horrela, xe. Eta nik usten dut, hemen, hau esek, haidia ja blu, eta jo zer geldiko, besti minutu bat emango jo, eta listo. Eta bueno, arkitektura, faltan botatzen dezu, ala ez. Bueno, bai, azkenean, bueno, zerbait ere bai, baino arkitekturako muntua ere bai oso zaila jarri da, gero sobera papera inberdira, poesia galdu da arkitektura nik uste. Azkenean administrazio sobera bada nik uste. Bai, ez da. Bai, norma sobera. Bai, bueno, guri gozo gintzan da pasatzen zaigu ere bai, jakin behar dugu, gu jakin behar dugu, zidan pastela bat itiazu, eta zer daraman, zer ez nedakan, noa bota ezun, eta eskenien dan apuntatu, eta lotek apuntatu, eta bestek apuntatu. Da trazabilidadeak horiek, ez? Beti gara trazabilidadea horiek. Bai, trazabilidade hori guztia eraman bilarra, eta azkenian esatezu, mekatxiz lamar, denbora gehiago hain pasatzen trazabilidadek eta iten, pastela egiten baino, Eta buru uste gehiago mateizkigu gauza horiek, pastela egitea baino. Baino inin bihardia, eta ez da bestikan, aurrea. Nik arkitektura ere bai egiten dut, pues Kasalkalde berritu genioenean, pues nik egin nuen, proiektoi, oso, bueno, handicap handia bazuen, instituzio bat delako, eta, bueno, pues, asko pentsatu nuen, nola egin, eta, bueno, konten nago, nola dagoen. Bueno, hemen ez da, zer falta, platera eratzia, eta listo. Beitu, zuri emango izut, hemen, emango izut, hau esebea, eta enbede limoian zukua bota, azala botako jozu pizkatola gainetikan, reiatuta, bale? Hemen txelako izkizut, bale? Bikain daude, antxe, eta bota pizkat limoian azala gainetikan, bale? Baina, hor, bai, hortxe bertan gainean. Kontuz bero da eta errega bibili, Eta ni bitartian, ja, platertxo bat hartukoet, eta platera datzen hasiko naiz hor buruak. Hola, zerraz? Bai, hola xe. Hori. Gehiagi bota gabe, baina puntxuan bota. Hemen jarriko jot, venga, hemen platertxo. Vale. Hori, zeu zaina da. Zenba gustatzen zaiten nahi ikutu zitriko hori ematia, platerei. Oso ondo. Bueno, ingotena da hemendikan, hartukotena da goiara txiki pare bat, eta banijoa. Hau ere bain ikuste ja eski dutela, Bai? Pizke gehiago? Nahiko. Gehiagire ez du bihar. Ikutsu bat eman, eta nahikoa. Listo, pues. Ai, ama, earrein deun gaurkoan eba hemen. Earrein deu. Ze pinta hor buruk onak. Baina zuku hau ja, Ai, ama. Katxiz lamar, hemen txe, esaten saltzan duiten deunian, hor burukin ondo, baina honek egosertako balio, egosertako. Betu, horrela jarriko deu, hau listo, hemen txe jarriko ditu pare bate bai horrela xe, lagungarri bezala, vale, eta nola ez, batzuk, kurruzkari bezala, hemen txe gainean, horrela xe. Earra indeuna. Bai. Bueno, lagunak, milesker horro izateatikan, zuri milesker honea etortzeagatikan, eta ere bai goxatzea etortzeganean alde zarrea olako pintxo janarazteagatikan, eta beste gabe lagunak, bihar arte, ondo pasa, eta hemen txe, gaurko platera. Aio, pelaio. Agur, esker mile, agur.